Ba... zelan dugu? Bakoitza zu instrumentu eta zein esploratzen. Niretzako aurten ere bigarren aldiz esperientzia izugarria izan da. Ematen didalako aukera nire gizatasunetik edo humanidadetik nire esperientzia elkar banatzeko. Ustez hasi berriak dire, baina hain hasi berriak ez diren jende askorekin. Formakuntzen esperientzia oso aberasgarria izan da. Espero dut artistentzako edo aurkeztu dienentzako aberasgarria izana, baina niretzako ere aberasgarria izan da, ez? Beraien esperientziak entzutea, iritziak partekatzea, zeolako elkarrizketa luzeetan beti ateratzen dira oso hausnarketa politak, musikaren inguruan, sorkuntzaren inguruan, industriaren inguruan, hainbat gauza. Azkenean nivel ezberdinetako taldea daude, oso hasi berriak, goia batzuk daude lehenengo diska, edo bigarrena o lo que sea. Eta iruditzen zait interesantia ere bai, behaien artean komunikazio bat egotia, eta ni otiaz gain behaiek ere aportatzea, eta igual saltza gehiago sortzea ez danon artean. De repente aterazan Arkupe Ahotsak ekimena ikusi genuen, irakurri genuen, eta animatu ingina. Eta guretzako bereziki izan da, laguntza bat esateko, benga, zeo zein behar dezue. Eta hortaz, de repente irik izizkigu bate pilo bat, jarri gara trasteatzen, ikasten, ikertzen, eta de repente gaude puntu batean oso pozik. Bueno, aukera hau hartuta, egana da esploratzen, instrumentu desberdinekin. Sinteekin esploratzen hastia, sintezis modularra ikasten nahi gea, eta katxarrito batzukin jolasten. Gera batean, ez neukan oso argi bakarlari edo talde proiektua izango zen, eta gaur egun egitasmoari esker edo esan daiteke ja talde bat daukagula, eta ja Larrux talde bat dela. Gutako ere pixkat saretze sensazio bat, zerbaiten parte sentitzea pixkat, bazkenean erraza dago izabezuluen bakarri sentitzea, sentitzea igual zilegie sortzen dena, eta ondo joan zen pixkat sentitzeko sortzaile sare baten parte dena delakoa. Azkenean behor konturatzen zara, ostara, zuke jozen duen lagun honekin ez dakiz bandatan, ez? Edo, bai, ostia, ikusi neban zure kontzertu bat nik ez dakit nun. Orduan, hori, saretzeko edo, ez, lotura horrek topatzeko modua izan zen. Taberna txikisetan eta jotetik, halako txoko baten jotera, ostara, kriston saltua da. Gainera nik hemen ikusi izan ditut kontzertuak, ez dakit, 15 urtekin etortzen nintzen Aitzakin kontzertuak ikustera, eta oin lehenengoan hemen, eta oin, ez dakit, politxa da. Zirkulua osatu dugu.